Atzo, demokraziaren aurkako eraso berri baten lekuko izan ginen. Kataluniar goberneko 8 sailburu gizartearen mandatua betetzeagatik espetxeratuak izan ziren. Proiektu politiko bat modu baketsu eta demokratikoan aurrera eramateagatik kartzela sartu zituzten. Zoritxarrez, ezaguna dugu Euskal Herrian Carmen Lamela Espainiar epailea. Bere epai inolaz ere neutroa eta guztiz politizatuagatik 8 gazte ditugu kartzelan 375 urteko zigor eskaerekin. Eta zoritxarrez ere, ezagune dute orain ere Katalunian. Bere epai inolaz neutroa eta guztiz politizatuagatik bai dute salburuak eta ANC zein Omniuneko presidenteak kartzelan inolako bermerik gabe. Luzaro garamatza salatzen Espainian ez dagoela botere banaketarik. Luzaro garamatza salatzen Espainian ez dela kultura demokratikoa sustatzen. Luzaro garamatza salatzen Espainian zuzenbide estatua kimera hutsa dela. Baina inoz ez gintuen entzuten. Etaren eta gatazka armatuaren mamuak gure ahotsa itotzen zuelako. Ez gara baina inoiz isildu. Eta orain ere ez gara isilik geratuko Kataluniar gizarte demokratiko bakezale eta askearen kontrako eraso honen aurrean. Euskal Herrian eta Katalunian gertatzen ari dena aurrekaririk gabeko bahiketa politiko, juridiko eta soziala da. Erregimen frankistak marraztutako marko politikoa mantentzeko asmoz. Marko honetan, boskak kontatzen dira, baina ez dira kontutan hartzen. Marko honetan, Katalunian zein Euskal Mugimendu independentistak errotik desagerrarazi behar dira. Finean, marko honetan, marko konstituzionalean, zeinean milioika boska errepublikazale eta independentistak gehien bat, egun batetik bestera legez kanporatu daitezke. Atzokoa oso konstituzionala da, baina inolaz demokratikoa den ez den 155. Artikuluaren frutua izan zen. Hain ankerra da, zein ez ziren ausartu 1983ko otsailak 23ko golpearen osteko neurrien artean ezartzen, edo etaren bortizkari ere aurre egiteko ere ez ziren ausartu ezartzen. Eta hau guztia, Europar Batasunak begiak eta belarriak bertan izan da dabiltza egiten. Espainiar errepresioa sakonki ezagutzen duten begi eta belarrien aurrean hain zuzen ere. Ez baita kasualitatea, Europar epaitegietan Espainiarrak izatea kasu gehienak. Alderdi Popularra eta Alderdi Sozialista 1978 urtetik dabiltza frankismoaren oinordiko den erregimena mantentzen. Eta orain, 155. Artikuluaren aplikatzaile nagusienak dira. Hori horrela izanik, oso zaila egiten zaigu ulertzea nolatan Eusko Alderdi Jeltzaleak mantentzen dituen alderdi bi hauekin lehentasunezko erlazioak. Ulergaitza egiten zaigu, eta egiten zaio baita ere Euskal Gizartearen zati handi bateri, erabakitzeko eskubidearen aurkari nagusiak diren bi alderdiaekin mantentzea EAJak akordio politiko nagusienak. Enegarren deia egiten diogu EAJ-ari, PP eta PSrekin dituen loturak behingoz moztu eta errepresioaren aurkako eta demokraziaren aldeko blokean ezarri dadin. Zentzu honetan, uste dugu bihar Bilbon izango den manifestazio nazionala errepresioaren aurkako eta demokraziaren aldeko aldarriren garbiena izango dela. Eta ondorioz, dei egiten diogu Euskal Herriko emakume eta gizoinei, beraien ahotsak batu eta mezu garbi bat botatzera bihar Bilboko kaleetan. Eusko Elkartasunan, inoiz baino argiago dugu herri baten subirautza aldarrikapena eskubide demokratiko hutsa dela. Eta berau zanpatzeko Espainiar estatuak erabiltzen duen inposizio eta bortxaren aurrean gu demokraziaren alde izango garela. Guk badakigu zein den gure bidea. Agirre lehendakariena hain zuzen ere. Gu beti Kataluniarekin aurrera begira eta askatasunerantz beldur gabe.